Jose Mari, mila esker etortzeagatik. Bai. Esan dugu idazlea izateagatik ezagutuko zaitugula askok, baina beste gauza asko ere egiten dituzu. Zertara, Suitzar Labana horietako bat bezalakoa, idazlea eta beste gauza asko. Nahi nuke, baina ez da inbesteako. Idazleok egiten dugu euskararen inguruan mugitzen gea, orduan idatzi, hitzaldiak eman, lantegiak egin, itzulpenak, molako gauzak beti euskal literatura eta euskararen inguruan. Orduan, Mateo gauza asko diela, baina da pare bat gauzen inguruan, ez dira inbeste. Eskuetan ekarri duzu, udaberria zutan erakutsi. Bai. Eskuetan daukazu. Bai, atera berria, udaberria zutan, ia eun haiku. Poesia da, poesia berezia, Japoniartik datorren moduko poesia bat. Nik hemen esan nahi nuke hasi baino lehen, gure artean jende askok, entzule askok, agian beldurra dio poesiari, beldurra dio euskaraz idatzitako poesiari, zubi bat, modu erreiz bat, euskal literaturan, poesian, inguratzeko, sartzeko da haikun bitartez. Haiku die poema oso laburrak, oso zailak egiten, baino oso erreixak irakurtzen, barneratzen, bonboi poetikoa bezala die. Die, 3 lerrotxo, 5-7 silabarekin, errimai gabe, eta gero haiku eta gauza batzuk zailagoa, baina oen ez da momentua esplikatzekoa, baina irakurtzezu, egitezu zure ganatu, eta horren inguruan buelta eman, Octavio Pazek esatezun, hemen mendebaldean, eta gure kultura mendebaldekoa da, poesiak eta zarata asko daukala, bulla asko, istilu asko, eta ekialdekoak isiltasuna dauka, barneratzeko joera hori dauka, irakurri zertxo bait eta gure ganatu eta horre uki bueltaka. Orduan nik hau proposatzen dut zubi bezala beldurra errespetua dion jende hori inguratzeko modu bat. Eta bonboi goxua bezala irakurri bat goizian, bat atxaldean ez gehiago, barneratu eta horrekin bueltaka hasi, baina ez beldurrik. Ez erresa da irakurtzeko, ez? Eta ulertzeko ere bai, erresa da ulertzeko, 3 lerro bakarrik bai. Ze, izan behar du sensazio bat, ez dauka lotura filosofiarekin, etikarekin, ez da erlijioarekin, ez da sekta bat ere, haiku esatezu, eta ematen dala kontuz. Ez da, beste modu bat inguratzeko euskal literatura eta poesiara. Tira, behar da, froga bat egin dezakegu? Bat irakurriko altzen niguke? Bai, hor, azalan, ikusten duzu, udaberria zutan, hau idatzen un hilez, pandemia hasi zanean, izan zen beldurgarria, denok daukagu gogoan, etxetik ezin gendun atera, ezin gendun mugitu, jende asko ospitaletan, jende asko hiltzen, beldurgarria izan zen, eta gainea, oain ja urte eta erdi pasa, eta oain ja lasaitu geha nola baita esateko, baina momentuan ez genekin ze gertatuko zen. Orduan, hori da, garai hartan egin un haiku hori, udaberria zutan. Negua joan zan, uda ez dator. Errepikatzezu, eta ez genekin zegertatuko izan, uda ez dator, nola ez dator uda. Asko esaten du, mesu sakona dauka, ez? Momentu haiek latzak izan ziren. Ustekabean, irakurri gabe, errezitatu diguzu beraz, zuk idatzitako haiku bat, ez da? Bai. Beraz, memorizatuta dauzkazu, batzuk behintzat? Bai, batzuk dauzkat milaka dauzkat idatzita. Baina hoi justu lotu dut gironekin, pandemiarekin, iezko poema bada haiku bat, eta orduan ikusten da, horrek irauten du, eta esaten zu, uda ez dator, udaberria zutan, galdetu ospitalen daun bati, oz esango luke da. Beraz, pandemiaren eragina nabaria da, liburuan, ez? Ez, hau da antologia moduko bat, baina justu hau, lotuta dauz zuzenean egoera horrekin. Jose Mari, irakurriko zen eguke beste bat? Horein ja irakurri, liburutik. Horein utzi gaituzu gogoz utzi gaituzu. Egunak denak memoriz. Bueno, batzuk
memoriz, bueno, bai, hobe irakurtzea. Duzu asko idatzi dituzula, bai, ezta? Octavio Pazek esatezun aurrena inberdala irakurri, albaldin bada ozenki, eta gero, barneratu eta barruan eduki hor pausatzen, badauka logikatik, badauka sentipenetik, badakizue japoniarrak eta diela oso plastikoak, irudi horiek oso plastikoak dira, eta irudia sensazio hori gertatzea. Ez da razonamentu filosofiko bat, ez? Baina, bueno, hau da, lili bat sortu zitzaidan bihotzean, zu ezagututa. Hortxe? Ze ona, ze motza eta Maialen, lili bat sortu zitzaidan bihotzean, zu ezagututa. Ze polita! Bai. Zu, Jose Mari, eta inspirazioa nondikan etortzen zaizu, hainbeste idazteko. Hain laburrak dira, baina ez Eta gai erraza. desberdina baldin badira. Bai, eta gero guk entenditzeko da. Bai. Inspirazioa. Oda, antologia bat, badaukanik liburu bat, handik ez da kaleratu, 1001 haiku, eta gainea die bilinguek, bizkuntzatan elebidunak, 1.000.000 haikus. Eta hemen daude 100, eta da antologia moduko bat. Antologia bat, ez? Baina, bueno, lehenago izketan, ni idazten hasi nintzen oain dela 45 urte. Orduan, batek esatit kalean, zenbat liburu dauzkazun idatzita, baina ez da merito bat, zukiten baldin baduzu gustokoa duzuna, gustuko lanean aldaparik ez, esaten da, ez? Orduan, 45 urte hoitan, bueno, idatziet danetik, ez, novelak, aurrentzako, helduentzako, poemak, itzulpenak danetik, ez, baina ez da meritua, nire lana. Abestiak ere ingo zenitun, ez? Bai, letrak eta asko, bai, Inauterietakoak eta bar. Inauterietakoak eta bar. Inauterietakoak, bai, abeslegintzako, abesbatzentzako, bai, bueno, beste arlo bat da, ez? Eta Antton Elosegiri buruz ere idatzi duzu? Bai, liburu bat oantxe atera berri da, Tolosako historia kontatzen die, Tolosako historiak ez ezagunak, eta baita gure aizken historioa, zehor politika sartzen danean, pasatu dugun, nozitu dugun, egoera urte latzak izan dira, orduan, eozein herri hartzen duzula, gure historia dator. Nik Antton Elosegirekin elkarrizketa luze bat egin dut, aizkeneko 3 urtetan, beak 80 urte dauzkakasik, eta da histori bat, eozin herrita juten baldin batzea, zure herria hor dago. Gure zarren, arbasoen jakinduria bat, eta hor sartzen da dana historia, politika, komikiak, danetik, bai. Agian denok ez dakigu nor zen Antton Elosegi, edo nor den Antton Elosegi? Bai, Tolosan oso ezaguna da, Donostian inguruan ere bai, gauza asko egin ditu, gauza asko bizi izan ditu, gauza asko nozitu ditu baita ere, egoera politikoagatik eta horrela, eta bea da oso persona irikia jatorra. Tolosako eskulturak. Guk Tolosan, ezautuko duzu dago, eskulturakin, lehen mailako eskulturakin egindako zirkuito bat, badauzkagu 15-20 eskultura, Txillida, Oteiza, bueno, hoi dana beha sortuzuna, abesbatza beha, eta, bueno, bere laguntzaileak hasi ziren gauza asko, txotxongiloa, bueno, gauza asko beha izan zan hor bultzatzaileetako bat. Bai. Eta gizon handia, Tolosarentzat, eta 3 urteko elkarrizketa bat aipatu duzu. Bai. Erraza izan alda? Bai, bueno, hor nahi nion pixkat bakizu arraskatzen jun, eta anekdota batzuk pikante xamarrak, bere barneko historiak inoiz kontatu gabekoak, politikarekin bizi izan dako, hemen etarekin eta alako gauzakin, denok izan dugu hemen inguruan gauza asko, ez? Baten bat kontatu daiteke? Anekdota txikiren bate zerri buruzkoa edo kontatu daiteke? Bai, bueno, oso zezen zalea da. Zezen batzuk maite dute, beste batzuk ez niez, naiz aparteko zalea zezen torero mundu horrekin, baino bea asko ibilitakoa da, anekdota asko kontatzen ditu, eta
Oain ez dakiz anedota kontatuko nizuken. Bueno, gero, hau da importante, alde altruista bat, bere etzaio gustatzen, baina alde altruista bat dauka. Hor, Ego Ameriketan, Afrikan eta jende behartsuei eta asko lagundu die. Esate bateko liburu hori saltzen dan dirutza asko gutxi dana, jungo da, Tolosan dagoen elkarte filantropiko behartsuen jatekoik ez daukaten entzako eta horrela. Tolosan zezen plazak pixu handia izan du, eta du, esaten da, zentzu askotan. Munduko plazaik handiena, inoiz betetzen ez dalako. Hori gona da. Munduko plazaik handiena, inoiz betetzen ez dalako. Zezenetaz gain gauza asko antolatu izan dira, eta antolatzen dira. Bersolariak, aizkolariak, boxeolariak, urtain, uzkudun, anakor hasi ziren, plaza horrek, korrikalariak, plaza horrek indarra handia dauka, bai. Eta beha ibili da horroi pixkat antolatzen, oain badakizue sesenak eta zezen plazak eta gainbera omen datoz, bueno, beste aro bati eman barko zaio hasiera, ez dakiu zer gertatuko dan, plaza bikin, edo. Antxon Elosegirekin egin duzun elkarrizketa horretan zer da gehien harritu zaituena, edo zer harritu zaitu? Bai, behar daukan bizitzeko grina hori, esaten du beha biziko da 100 urte, beti dago laguntzeko prest, umore honian, barkatzeko ere prest, ze gauza asko indizkiote, beti aztutzeko prest, beti hitz goxo bat, eta da pertsona positiboa, baikorra, horrekin juntzaitezke eozein lekura. Badaude pertsonak kutsu txarra ematen dutenak ez dakizu, eta orduan esatezu, bueno, arretiratu ingo naiz. Horrekin ez, horrekin juntzaitezke, energia oso ona ematen duna. Energia oso positiboa. Hala berdo. Daukan adinakin, eta esango nuke, herri guztietan olako jendea badao. Orduan nik animatzen dut herri guztietan, hiri handietan, txikietan, jende horrekin lotura bat bilatzea aldein baino lehen, hil baino lehen. Ez galtzeko, ez galtzeko, niri beti gustatu izan du zait, gaztetatikan gehiago gustatu zait, edadeko jendeakin eotea nire adinekoekin baino. Ze, esperientzia hori, eskarmentu hori beti da plus bat, ez? Beti ikasten da. Eta adinekoi jakimina duen gaztearekin egotea ere asko gustatzen zaie. Kontrasteko gizona zara, Jose Mari, pasa zara, 3 urteko elkarrezketa luze batetik, 5 hilabatako aipu txikiak idaztera pentsa, liburu batetik bestera. Itzengo dugu Poch bandaz, Jose Mari? Bai, badaukatela novela bat, Zazpireun horrikoa. Hoi idazteko nintzen 8 urte, zerrexe esaten da. Tunel baten sartu, gu gaina idazleok, ni behintzat, maniatikoak ez dut esango, baina gure mundun gaude sartuta beti ez. Zudakizu zer dan, 5, 6, 7, 8 urte bizi pertsona horiekin aurrea atzea tunel batian, ez dezu argie ikusten ez dakizu ondo aterako zaizun, egunero iten dugu gulana puskatu, idatzi, txikitu. Orduan berezia gehala, dudarik ez da. Eta Poch banda ere berezia izan da. Oso. 45 urte, sortu zela, basa dira urte batzuk. Zuk esan duzu idazten ere orduan ziko zinela, ez da? 45 urte, hazi. Gazte ginen orduan, 45 urte errez esaten da. Ruperari garen zuten. Ruper zan bat. Bilbo inguruan lagun talde bat elkartu ginen. Interes bakarra, bakarnetakoa zan literatura, eta literatura euskaraz. Eta horrela hasi ginen elkartzen, gure asmoa zan editorial bat, orduan gutxi zeuden euskeraz sortzea, ez genukan dirurik, hasi ginen aldizkaria, Poch aldizkariak egiten, eta biltzen ginen Bilboko Aldezarrian, Bernardo Atxaga, Ruper Ordorika, Joseba Sarriona India, Jon Juaristi, Manu Ertzila eta Seiok. Eta, gero hasi izan gure inguruan jendea inguratzen eta horrela, hasi ginen, nik esan nahi dut ez ginela bakarrak.
ez hemen protagonismoa hartu nahi guk egin genitun gauzak, baina bazeon, ni goatzen naiz hasi nintzenen ere, bazala Arantxaurreta Bizkaia bat, bazan Ramon Saizarre Vitoria bat, bazan Koldo Izagirre, bazan Andu Lertxundi, bazien Bilbo aldean Gereño, Garate, bazien, ez? Baina agian gu izan ginen talde bat, horreta jarri ginena buru belarri. Ordurako, ni ja karrera bukatuta neukan, ni irakasle nintzen orduan, euskera eta euskal literatura eta erakusten nun. Orduan, aldez aurretik ere, geneunkan nolabaiteko grina horren inguruan. Gertatzen da, suerte hori izan gendula, elkartu ginela 6 persona, zu horrekin, desi horrekin. Helburu berdinak. Bai, hori da. Eta ikusten da, hainbeste urte pasata, oandik jarraitzen dugu ez dala gauerdiko ez dula izan, ez? Izen handiak zineten hor, Bernardo Atxaga, Joseba Sarrion handia, Ruper Ordorika, Zuzeu, Potx? Zergatik Potx? Bueno, Potx, gauza bat baino gehiago da, Potx da musu eman, bai? Gu prez geunden jendea gure ganatzeko, eta neskak baldin bazien hobe, ez? Bueno, ez, baina Potx egin da baita ere huts egin, ez? Fallatu, bai. Eta gu pentsatzen gendun, hortikan gauza gutxia litekeela, ez? Potx egingo gendula. Benetan? Bai. Hortik heldu da izena, ez dakizu inoiz zer gertatuko dan, ez? Az esperantzarekin jasi zineten, ez? Guazen biltzea gure gauza alkarriak utxi, gure testua, gure zea, baina guazen editorial bat sortzea. Nola? Ez daukeu sentimorik eta, baina horra ziginen Potx egiten. Ona da. Bizentzuak ere bazitu. Bai, bazitu, bai.